medidas frente al COVID-19. Nafarroko gobernuak hainbat sektoretako edukierak arautzen dituen foru agindu bat onartu du eta presidentaren foru dekretu bat perimetroaren itxiera, gaueko mugikortasunaren murrizketak eta esparru pribatuko bilerak arautzen dituena. Foru erkidegoaren perimetroko itxiera mantendu egingo da, baina bi aldi baterako salbuespenak onartuko ditu senidekin edo hurbilekoekin elkartzeko, abenduaren 23-tik 26-ra eta abenduaren 30-era eta urtarrilaren 2 bitartean. Mugimenduak baimentzen dituen dokumentua gobernuaren webgunean eskura daiteke. Gaueko mugikortasuna murrizten jarraituko du 11-tatik goizeko 6-tara, baina ordu bat aterritara luzatuko da Gabon gauean eta Urtexar gauean etxera itzultzeko. Abenduaren 24, 25 eta 31 eta urtarrilaren 1-eko bilera pribatuei dagokionez 2 bizikidetza unitate eta gehienez 10 pertsona izatea proposatu da. Ostalaritza ordutegiak 10 arte luzatuko dira eta barrualdeak berriz irekiko dira edukieraren 30%era arte. Denda txikietan, akademietan, kulturgunetan eta hoteletako gune komunetan edukiera 40%era handituko da. Kultura jarduerek gehienez 200 pertsona bildu ahal izango dituzte barruan eta 400 pertsona kanpoan eta kirol eremuan. Ezarritako segurtasun neurriak betetzen dituzten ekitaldietara ikusleak sartzea aurreikusten da. Aire zabaleko haur parkei dagokionez udalen eskumena baita hoiek irekitzea irekita daudenek 75%eko edukierarekin ireki ahal izango dute egungo 150%tik hasita. 31 y 1, el resto de días de vigencia de este decreto foral de la presidenta del Gobierno hasta el 14 de enero.